Inoiz ez zion galdetu lagunari zergatik hartu zuen hartutako erabakia. Ez zion galdetu zenbateraino izan ote zen erabaki edo zer. Noiz eta nola. Ez zion sekula galdetu, zeren galdera horiek guztiek atzean mamu bat daramate. Damuaren mamua. Galdetzen ari zarena ez baita arrazoia, baizik eta arrazoi horrek merezi izan ote duen. Lagunari egin nahi lizkiokeen galdera horiek guztiak badira nolabait errelatoa eta beste batzuek irabazi izanaren ondorio ere. Edo galderak etortzen zaizkion bakoitzean hala pentsatzen du behintzat. Berak ez du lagunaren erabakirik gauzitan jarri nahi. Jakin nahi du ze iruditzen zaion dena, baina ez da atrebitzen. Laguna bisitatzen hor egote hutsak erabakierekin bat egiten duela esan nahi duela iruditzen zaio. Ez du inporta zer egin duen sasian igaro dituen urte horietan denetan. Ez du inporta zer egiteko gai izan den. Eta horregatik daude galdera batzuk sobran. Edo hori esaten dio bere buruari behintzat. Atxilotu zuten egunean ez zuen negarrik egin. Urte batzuk igaroak ziren egunkarietan bilatze eta atxilotzea agindua irakurri zuenetik, eta bazekien denbora kontua besterik etzela izango. Ies egin behar izan zuen unean bertan hasi zen ondoren zetorrenaren asimilazioa. Horregatik akaso, egun hartan, albistegiari begira, ez zuen galderarik egiteko beharrik sentitu. Eginda zeuden egin beharreko guztiak. Kirolen tartea iritsi zenerako, bazkaltzen bukatu zuen eta atzetik, paper eta boligrafoa hartuta, lehen eskutitzea izan zena idazteari ekin zion, besterik gabe. Txiletarrek bai, txiletarrek galderak egin zizkioten bisita bakoitzean. Berak azalpenak ematen zituen, beti oso luze, beti bide erretoriko oso bihurritu baten amaieran erantzun zabal batekin sententziatzeko. Ezin baitira gauza batzuk testu inguru politiko eta historikorik gabe, hala, zapla bota. Ohituta zegoen tokatu eta erabaki zuen aldetik eztabaidatu eta defendatzen, baina aurrean zeudenak ez ziren kontrako bandokoak, ez ziren bando batekoak ere. Eta paradoxikoki, are lekuz kanporago sentiarazten zuen ohiko bi bandoetako terminologietatik at eztabaidatzeak. Behin Agustina haserretu egin zen. Gerora pentsatuta, akaso arrazoiz haserretu ere. Kontua da auzitan jarri zuela, une batean, bide armatuaren estrategia. Ez armatua izategatik, baizik eta estrategiak ez zuelako konbentzitzen, edo halako zerbait bota zuen. Berotu egin zen elkarrizketa, berak erromantiko egia zela esan zion Agustinari, Europan zeudela, eta ea nola uste zuen ba egin zitekela iraultza armatua, hala ezpazen. Agustinak bere iritzia zela eta autokritika pixka bat gaizki ez zitzaiola etorriko botazionean erantzun posible bakarra geratu zitzaion. Isiltzaitez, hau ez da atzo gauean hasitako borroka, bere historia ulertu gabe ezin duzu gaur egunetik horrela epaitu. Asko hitz egiten duzuzuk, baina ez daukazu ideia putarik. Agustinak harridurazko aurpegian zeztua jarri zuen eta segundo baten ostean kopetan zuen zaina puztuta eztabaida amaitutzat eman zuen. Ez daukadala ideia putarik? Zuk nondik uste duzu atera naizelani? Uste alduzu ez dakidala zer den diktadura bat? Non uste duzu jaio naizela? Ikusten duzu nire azala? Begiratu ondo, ikusten duzu? Zuk bai ez dakizula ezer nitaz. Humiltasun pixka bat, hori falta zaizu zuri. Humiltasun pixka bat. Atea danbateko batez itxi zuen horren ostean, eta isiltasuna egintzen mailaren bueltan. Agustinek eskua sorbaldan jarri zion gozo. Pasatuko zaio, baina hurrengorako zure hitzak neurtu behartzen dituzke, eta begirada apur bat zabaldu. Ez gara atzo jaioak. Bakarrik geratu zen egongelan. Hurrengo egunean, bisitatik txiletarrenera heldu zenean, barkamen diskurtsoa prestatua zuen. Atea gurutzatu zuenean ordea, Agustina bertan zegoen, mate bat eskutan, zain. Eser gaitezen. Bera azkar batean hasi zen formak galtzeagatik eta isiltzera bidaltzeko moduagatik barkazio eske. Agustinak barre egin zion. Benetan uste duzu formengatik haserretu nintzela? Ez daukat arazorik gogor mintzatzeko, egon ziur. Mateari zurrupa egin eta segi egin zuen patxadaz. Begira, konta diezazuket nondik natorren eta ze bizi izan dudan, eta agian horrek zure begiradatik zilegitasun apur bat itzuliko dit,
gai hauen bueltan mintzatzeko, baina ez, nik ez dut galoirik atera behar, zuk solaskide zilegitza eta arnazazun, katxai? Katxai. Gau hartan batera egin zuten lo, izan ere Agustinak hala nahi zuenean baten egiten zuten lo. Batzuetan hori besterik ez zuten egiten, beste batzuetan zertxo bait gehiago ere bai. Oheratu zirenean berriro betiko moduan zeudela iruditu zitzaion, eta ohatzean etzanda hizketaldi arruntari ekin zioten. Eta, ze berri kontatzen du lagunak? Berak ez zuen gogorik gai sakonetan sartzeko, horregatik atera zion lagunarekin izaten zuen elkarrizketa gai errekurrenteena. Gaur ere matraka ederra sartu diot, Faisan uhartearekin. Zein uharte da hori ba? Galdetu zion Agustinak. Kontatu zion kondominioarena, Pirinioetako bake hitzarmena bertan sinatu zela, baina egun inor gutxiri interesatzen zitzaiola. Eta oso handia alda? Galdetu zion Agustinak, interesapur bat antzeztuz. Ez oso handia, baina diotenez, Pirinioetako urtzaroan urtero bertatik jaisten diren urri zoztuek gero eta gehiago igatzen dute. Akaso desagertu egingo da laster? Erantzun zion. Ze pena. Bota zuen serio. Eta oraindik bezperako hizketaldiarekin minduta zegoela adierazten zion keinua egin zuen atzetik. Buelta erdi eman eta argia itzali. Hurrengo goizean, esnatu zenerako Agustinak ohea utzita zuen, eta sukaldera sartzean, gosaria prest ikusi zuen mai gainean. Alboan, paper batean bildutako liburu bat. Actas Tupamaras, una experiencia de guerrilla urbana. Alboan ohar bat. Guk ere badakigu zerbait, geurearen alde borrokatzeaz. Jarrai dezagun ikasten.